eskua hain justu inguru honetan topatu zen, bai? Zer hitz egiten zuten hemengoek? Baskoiek, baskoieraz mintzatuko ziren. Matin, hori trampa egitea da, ez? Eta hori euskara da? Batek daki, lehenbizi definitu beharko genuke zer den euskaraz. Uxuen, 17. mende hasieran edo euskaraz egitean omen zen, ez? Bai, mendigoitiko Nafarroan euskaldun hutsak ziren. 16. mendean euskaldun hutsa zen Nafarroa. 1986an Nafarroako parlamentuak 3 hizkuntza eremu ezarri zituen. Euskalduna, mixtoa eta ez euskalduna. Etxalekun euskaraz egiten genuen dena. Iruñera etortzerakoan erderaz. Hona etorri ginenean, arrotz zerrira etorri ginen, gurea ez genuen sentitzen hainbeste ez da. Eta gaur egun, Iruñerri batean kostatzen dela euskaraz bizitzea zenbait tokitan. Nafarren erdia baino gehiago eskolati pasatzea eta ez hartzea euskararen errealitatearen edukirik, iruditzen zai luzera ekar dezakela Nafarroko gizartea banatzea, zatikatzea. Jakingo duzuen bezala, gepardoa da munduko animaliarik azkarrena. Pentsa, 110 km/h abiadurara iritsi daiteke. Gazela gaixoen zori gaitzerako noski. Gizakiok ere betidanik izan dugu korrika egiteko beharra. Hasiera batean, arriskuetatik ihes egitea genuen helburu. Baina gaur egun osasun kontua besterik ez da. Zorionez, gure inguruan ez baitago izatuko gaituen gepardorik. Guztioi gustatuko litzaiguke Kilian Jorneten auspoa edukitzea. Maldan gora eta behera. Auspoa izan edo ez izan, asko eta asko izan zarete Nafarroan euskararen alde korrika egin duzuenak. Iparraldetik hegoaldera eta ekialdetik mendebaldera. Nafar paraje guztiak zeharkatuz. Azken finean, Nafarroa hizkuntzen topaleku eta eztabaidagune izan da eta da. Euskarari lingua navarrorum esaten ziotenetik. Leku ederrera etorri zara korrika egitera, Kike. Hori erritmoa daramazuna izu. Normalean biziago ibiltzen naiz, ez? Pentsa. Bai, korrikako erritmo bizi-bizian, ezta? Tira, baina aizue, garrantzitsuena ez da lehenengoa iristea, denok helmuga elkarrekin gurutzatzea baizik. Tira, arrankatu saioa. Jo, baina utzi arna zahartzen. Irulegiko begiraleku ederronetatik Nafarroako eremu zabalak ikusten dira. Hemendik begiratuta badirudi dena bat eginda dagoela, baina bada marra bat ikusezina sekulako ondorioak dituena. Erakotsiko dizuet. Laster 40 urte beteko ditu herriak eta herritarrak 3 hizkuntza zonaldetan banatu zituen lege honek. 3 eremuak euskalduna, mistoa eta ez euskalduna dira legearen arabera. Eta han bizi, hemen bizi edo hor bizi, euskeraz gauza asko egin daiteke, ala ez. Baina uz ditzagun zonifikazio kontuak eta guazen iragan urrunera. Aranguren bailara honetako aztarnategian agertu zen azken urteotan ahozago ibili den Irulegiko eskua. Baina bertan idatzita dagoena euskara ote da, deskubritu dezagun. Matin, aspaldikoa. Aspaldiko. Ongi? Ongi. Oinzo, ze poza hemen aurkitzea. Bai. Errespetu biziatere ematen doleko honek, eh? Bueno, guretzako ja etxea bezala da. Bai. Zertan ari zarete orain? Hangoian ari gara, orain gure miaketa lanak egiten, hor ditugu miaketa zulo batzuk, eta ari gara oraingo landalaneko arkeologia lanak egiten, eta hemen aurrean ikusten dugun hau da, orain arte hemen aritu garelako lanean, eta hemen daude aztarna
esanguratsuenak, ari gara, ea hemen topatutako gauza bera, han topatzen dugu. Sar gaitezke barrura? Bai, hoixe, doike? Bai. Hau kale nagusia izango litzateke, beti gora doana. Alde batera zein bestera baditugu etxe bizitza ezberdinak eta estrakak edo kaleskak bata besteak bereiziz. Hemen egongo litzateke bizitza gehiena, ez, kalean. Eskuen nun aurkitu zen? Hau da, eskuaren etxearen aztarnak hauek dira, eta eskua hain justu, topatu, ez, eskua jarri duzun, inguru honetan topatu zen, bai? Etxearen sarrera litzateke, hemen portxe bat edukiko luke, sarrera gisa, ikuilua alde hortan, zeharka dagoen hori lantegia da, eta gela nagusia erdian sutondoarekin. Ze garaitaz ari gara? Duela zenbat urte? Hauek dira, Burdinaroaren amaierakoak, duela 2100 urte ingurukoak dira, bai? Gu zehazki zapaltzen ari garen lurzoru honetatik, arrokaraino, ia 2 metro daude. Eta 5 herriska, bata bestearen gainean, gain jarrita, eta lehen da bizikoa duela 3000 urtekoa da. 3000? Duela 3000 urtetik, duela 2100 urtera jendea hemen bizitu izan da, 1000 urte baino gehiagoz, eta gain jarrita topatzen ditugu etxe bizitza ezberdinak. Eta hau da, azkenengoa. Herriska hau utzia izan zen, abandonatua izan zen, gero Erdiaroan egin zuten Angoian gailurrean gaztelu bat, baina gazteluak eta herriskak ez dute zerikusirik eta badituzte milaka urte batzuen diferentzia, ez? Eta ze jende zen hemen bizi zena? Ez dakigu beraiek haien buruari nola deitzen zioten, baina badakigu erromatar iturriek aipatzen dituztela baskoiak gu oraintxe gauden lurraldean. Eta beraz, pentsatzen dugu, hauek baskoiak izanen zirela. Irakurri izan dizuet, aztarna hauek lortu dituzuela hemen guda bat izan zelako. Hori da. Aztarnategi honen amaiera bapatekoa, gertatu zen duela 2100 urte, gerra baten ondorio. Erromatarrek haien artean duten gerra zibil bat, Iberiar penintxula guztian, ematen dena, Kristo aitzineko 82tik 72. Ez dakigu ongi ze erromatar fakziorekin, baina dakiguna da baskoiak ez zirela neutralizan, gerra horretan, eta suntxiketa hau bezala, beste batzuk ere badirelako, baina bereziki hau gertatu zela, eta horrek ematen digu aztarnategiaren irudi izoztu bat. Etxeen hondakinen azpian gauza bakoitza bere tokian, jatorrizko tokian topatzen dugulako, sukaldeko gauzak sukaldean topatzen ditugu, ikuilukoak ikuiluan, lantegikoak lantegian, horregatik diogu zehaztasunez toki bakoitza zer den, eta gero pieza bereziak hemen mantentzen ditugu. Eta hori pieza horietako bat eskua bera da. Eskua da. Hau beste etxe bat izango da? Hau beste etxe bada, gehiago ezagutzen dugu eskaileren etxea bezala. Zer gaitezke? Bai, noski, bai. Eskaix, bagoaz, Bai. Errespetu ematen du, beste urte daukan leku batera sartzea. Bai, bada guri errespetua bezain bat zirrara ematen digu, bai, eta jakin mina, ez? Guzti hau dena lurpean baitago eta pixkanakagoaz puzlea osatuz. Hizkuntzari dagokionez, zer hitz egiten zuten hemengoek? Hauek baskoiak badira, baskoiek baskoieraz mintzatuko ziren. Baitin, hori trenpa egitea da, ez? Bueno, ikerlariok, eta bereziki ari naiz epigrafistez eta hizkuntzalariez, iberiarrek iberiera egiten zutela diote, zeltiberiarrek zeltiberiera egiten zutela diote, eta baskoiek, kasu honetan, baskoiera. Baskoiera horren atzean zer dagoen? Hori da galdera nagusia, bai? Zuk asko entzun duzu, gai hauen inguruan. Ze teoria iruditzen zaizu, fidagarriena, sinesgarriena? Eskua atzeman genuenean, lehendabiziko momentutik ikusi genuen, horretaz zekien jendearen gana joan behar genuela. Nafarroko gobernutik bertatik, aholkatu ziguten lehenik Javier Belazak katedratikoaren joatea. Bera delako, gaur egun iberieraz dagoen aditu nagusia, bai? Eta berak eskua irakurri zuenean, esan zigun etzela iberiera garbi bat, baina berak gehiago ikusten zuen idazkera horretan iberieraren egokitzapen bat. Hau da, baskoiek badirudi iberiar idazkera hartu zutela,
zeinu batzuk gehitu zizkiotela, beraien hizkuntza propioa idazteko. Eta horraino, kontsentsua da. Horregatik diogu baskoiera dela. Hor, bigarren zatia dator. Idazkera definitu dugu, baina zer da atzean dagoen hizkuntza hori. Eta hortarako, Joakin Gorrotxategi katedratikoaren gana joan ginen. Eta berak argi ikusi zuen lehenunetik ez da zeltiberiera, iberiera ere ez da, eta beste gainerako hizkuntza zeltikoak ere ez dira. Zerbaiten nolabaiteko antza edo aire bat badu, euskararen antza dudua. Beraz, hor dago hipotesi bat, baina hipotesi hori ongi demostratzeko, behar dira testu gehiago. Eta ez ditugu oraindik. Eta momentuz testu bat edukitzea ez da gutxi, eta gainera testu bat ongi mantendua, bere testu inguru arkeologikoan ongi atera dena. Baskoien alfabetizazioaz haunitz esaten diguna, ze ordura arte pentsatzen zen, baskoiek ez zutela beraien hizkuntza idatzi, baizik eta zeinu batzuk kopiatu zituztela, iberiarrenak, baina ongi jakin gabe zer idazten zuten. Ohartu dira zeinu berezi horiek errepikatzen direla eskuan, eta esan nahia dutela, eta zentzu bat dutela. Eta bereziki garrantzitsuak dira argi gelitzen delako baskoiek idazten zekitela eta irakurtzen zekitela guk uste duguna baino gehiago. Irulegiko eskuaren aurkikuntzak bazterrak arrotu zituen, baina arez geroztik urte batzuk pasatu dira. Beraz, gure iruditeria kolektiboaren parte izaten jarraitzen du edo jada ahaztu egin zaigu. Ba, aldakizu zer den hau? Bai, sorionekoa. Irulegiko eskua. Zer dakizu honen inguruan? Nik badakit behintzat, Irulegiko gazteloa aurkitu zela. Que se encontró hace un par de años, ya no me acuerdo. Hubo una excavación en el pueblo este que ahora no me sale el nombre. Sé que hay allí excavaciones desde hace años. Acerca de una mano que debía tener unas inscripciones en euskera, algo así, ¿puede ser? Eta ze hizkuntzatan dago idatzia? Euskaraz, ez? Por lo que he leído en la prensa decían algo de euskera. Euskeraz, diga, Euskara eta latina moduko gauza bat, baina ez nago oso ziur. Eso será en euskera, pero de inmemoriable. Eta zergaitik da aurkikuntza garrantzitsua? Zergaitik egin da hain ezaguna Irulegiko eskua? Euskeran jatorrien bait ezagutzearen, aurkitzearen. Demostratzen duela urte asko ja existitzen zela euskera. Jarra izatela ikertzen, lasai. Zenbait gehiago aurkitu hobeto. Badirudi, Iruñean behintzat, ia jende gehienak Irulegiko eskua ezagutzen duela. Baina gehiago jakin nahi dugu. Beraz, Nafarroako museora joango gara. Ekaitz, Irulegiko esku hau bene-benetako alda. Bueno, nik hemen ikusten dut, dala ematen du ezta, hemen dugu eta benetakoa da, eta gainera idatzita dagoena ere, benetakoa da. Baina zer jartzen du bertan? Sorioneko, sorioneke? Bi gauzak. Badakizue, izkribu bat bestearen gainean intzutela, bat puntuekin, beste arrastoekin, eta zorioneku batean, zorioneke bestean, ala zorionegu edo zorionege. Grafia iberiarrak hori du, ez da zehatza, edo gune genukeen bezain zehatza, eta beraz, bi aukerak. Eta hori euskara da? Batek daki, lehenbizi definitu beharko genuke zer den euskara. Ze ezaugarri berritu hizkuntza batek, hori euskara dela esateko. Eta, bote prontoan, ez du ematen. Gaur egun dugun euskara hori, edo historikoki ezagutu den euskara hori denik zuzenean, ez da? Askotan entzun dizuegu aipatzen proto-euskara, aitzin euskara, baina ez ere, baskoniera aipatu zigun, zer diferentzia dago termino hoben artean? Izan bakoitzari bere izena, ez da? Aitzin euskara edo proto-euskara gauza bera da, eta hori da, metodo bat erabilita, metodo konparatua erabilita, gaur egungo euskararen eta euskara historikoaren arrastoa konparatuta, zer berreraiki dezakegun hipotetikoki. Hizkuntza hipotetiko bat, hori da aitzin hizkuntza bat, eta beraz aitzin euskara edo proto-euskara. Konstruktu teoriko bat. Eta beraz gauza bat euskara, beste gauza bat da aitzin euskara edo proto-euskara, eta gero dugu baskonikoa. Eta baskoniko ditu izan zaio, zuzen ere, Irulegiko eskuan dugun hizkuntza horri. Zergatik baskoniko eta zergatik ez euskara? Oraindik ere ezin dugulako jakin zein lotura zuzen edo zeharkako duen hizkuntza honek historikoki dokumentatu dugun euskara horrekin. Ez dugu momentu honetan frogarik jakiteko zein den bien arteko lotura. Ea euskara historiko hori honen ondorengo zuzena den, ea familia linguistiko bat zen eta hau beraz familia horren beste aide bat den, zoritxarrez
Esalditxo batekin eta dugun utxune temporal horrekin bazaila da ezartzea bien arteko lotura zemotatakoa den. Demostratzea batez ere ze lotura duten. Bada ezpada, komeni da beste izen bat jartzea. Askotan entzun izan dugu Euskaldunok ez dugula idatzi duela mende gutxi arte. Honek kontrakoa frogatuko luke, ez da? Hauek baskoiak dira. Eta kasu honetan, erakusten diguna da, baskoi hauek behintzat idazten bazekitera eta esku hori izugarrizko altxorra da zentzu horretan. Lehenbiziko aldia da euskarri hori erabiltzen dena. Esku bat, esaldi oso bat. Eta gainera, sistema grafiko bat, beraien hizkuntza propioa idazteko moldatua. Hori dudarik gabe ez da egiten pieza bakarra, bat eta bakarra idazteko. Beraz, honek dudarik gabe salatzen digu kultura honek idazten zuela eta grafia sistema bat garatu zuela bere hizkuntza idazteko eta hori izugarrizko aurrera pausua. Ekaitz, Erromatar Inperioak ia ezabatu zituen, zapaldu zituen hizkuntza guztiak, baina euskarak biziraun zuen. Zergatik, zure ustez? Mitxelenak berak esaten zuen hori dela euskararen egiazko misterioa ezen beste jatorria, ez? Hizkuntza isolatuak asko dira munduan. Bezik eta jakitean nola biziraun duen, ez? Eta gaur egun ere zer gutxi esan dezakegu horri buruz, zeintzuk diren benetako arrazoiak. Nik susmo batzuk baditut, komunitate eleaniztuna izateak lagundu zuela horretan, ez? Jakitea hizkuntza bakoitzari bere erabilera esparrua ematen, ez? Guk hemen hizkuntza handiak genituen inguruan, Iberiera esate baterako, Iberiak bere funtzioak izanen zituen momentu batean, baskonikoak beste funtzio batzuk, eta seguraski hizkuntza bakoitzari bere tokia emate horrek lagunduko zen gero euskara emanduan horrek bizirik irauten. Erromatar Inperioak bere erlijio, kultura eta legeak inposatu zituen, baita hizkuntza ere. Baina euskarak bizirautea lortu zuen. Erromatarren idatzietan ez da euskararen arrastorik aurkitu. Bai ordea, garai hartako zenbait hilarritan euskararekin lotura duten zenbait izen eta hitz. Andere, Sesenko edo Umesahar kasu. Adituen arabera, inskripzio horiek guztiak akitanieraz egongo lirateke. Ekaitz, batzuetan euskararen inguruan ari garela akitaniera aipatzen da. Zer da akitaniera? Pentsa zeurrun ikusten dugun akitania, ez da? Akitaniera deitzen zaio korpus hizkuntza bati. Korpus hizkuntza bada, korpus itxi bati esker dokumentatzen dugun hizkuntza bati. Hau da, baitugu 100-200 izen, eta korpus horrek eratzen du akitaniera. Zergatik akitaniera? Lehenbiziko aldiz, akitanean berean, Pirineotatik hasi eta Garona ibairaino dokumentatzen zen korpus hizkuntza bat delako. Lehenbiziko aztarnak hor agertu zirelako akitanean. Baina gero, Pirineotatik hegoaldera ere dokumentatu dugun korpus hizkuntza bada. Sorian baditugu aztarnak, Nafarroan ere bai. Badirudi euskararekin lotura behintzat baduela, ez? Bai, berriz ere zaila da jakitea ze lotura mota duen. Ea gaur egungo euskara akitaniera horren ondorio den, edo hizkuntza aideak diren, ala bi hizkuntza diferente elkarrekin ukipenean zeudenak, ez? Ematen du lotura zuzena izan dezakeela, baina zehazteko dago ze lotura mota zuen. Pentsatu behar dugu akitaniera hori, nolabait ere dokumentatzen zaigula Kristondoko lehenbiziko 2. mende horretan, ez da hizkuntza erromatarren aurretikoa zen, ez? Eta beti ere, garai hortatik gaur egungo euskararako zubilan hori egitea bazaila da. Eta zer dokumentu mota daukagu akitanieraz? Korpus hizkuntza ditzen dugu, korpus itxi batelako. Eta dira, hilarriak eta jainko sabati eskainetako aldareak. Beraz, kultura erromatarraren barneko zerbait da. Erromatarrek ekarri ziguten, hildakoei hilarriak egiteko ohitura hori, eta jainko sei aldareak eskaintze hori kultura erromatarra da. Kontua da, beraz, inskripzioiek latinez idatzita daudela, baina jainko hoien izenak eta lurperatuta dauden personoien izenak ez dira izen latinoak, izen indigenak dira. Beraz, salatzen dute erromatarrak etorri aurreko izen multzo bat nolabait esan. Esate baterako? Esate baterako hor dugu Selatxe, Zuberoako Erauskorritxe, Kisonbonis, berriki agertu zaigu bat hemen Nafarroa bete-betean, Larunben, Larrae bat, ez? Eta, harri hori agertu zenean, beste harri bitxi bat. Zergatik da harri bitxia? Baskoien eremuaren erdi-erdian agertu delako, ez? Larrae hori dokumentatu genuen beste harri batzutan lehenago ere, uste dut 4 edo 5 aldiz, eta agertu zaigu bat, Larunben Baskoien eremu bete-betean, ez? Eta, zentzu hortan, beste harri bitxi bat. Jauze egingo dugu erdiarora, baina bitarte horretan ere euskarazko testu gutxi daukagu. Goi erdiaroan bat erez, be erdiaroan bakan batzuk, testu gutxi ez horiek euskaraz, bedik eta oroar. Ekaitz, baldak ez euskaran orain hori izten zen 17. mende hasieran. Non hitz egin izan da euskara Nafarroan?
Noraino iristen zen 17. mendean? Noiz eta non egin du atzera eta zergaitik? Ugariak dira gai hauei buruzko liburuak eta ikerketak. Eta asko dira galdera hauei erantzun nahi izan dieten ikerlariak. Hauetako batengana hurbildu gara. Eta Kike, Nafarroako zein txokotan ibiliko da? Kike, Xangaira joan zara. Txoin, traste hau maneiatzen ikasten nabiletamen. Ara, orain antipodetan zaude, ezin urrutiago joan. Izaro, ez urduri jarri, mesedez. Nun gaude? Gaua, bai, torri? Bueno, gerturatzen ari zara behintzat. Txon. Tamain hartzen ari naiz eta traste honi. Kostata, baina usuen azkenik. Basan garaia. Tos. Hetzi, hori da. Ea. Tira ba. Nio. Bueno, kostatu zai bizkaio lortuk, Bai, azkenean, ez da jarresa, hau, Tira, baina azkenean lortu. Hoxe, lurrean da primeran. Ederki, Patxi, zu hemen usuen bertan jaioa zara, ezta? Bai, hemen sortua naiz, bai. Aspaldi, hemen sortua, bai. Eta usuen 17. mende hasieran edo euskaraz egiten omen zen, ez? Bai, egiten zen hori bakigu, eta segurazki 1800 inguru arte edo. Zaila da esatea, ze urtetan galdu zen erabat, baina, 1800 inguru arte edo, bizik egon zen, bai. Hemendik Galipentzu kasida ere ikusten ditugu? Bai, Galipentzu handago, Done Salvatore Eliza Zarreko dorrea ikusten da. Eta horre ere euskaraz egiten zen? Bai, Galipentzu badakigu 1730ko agiri batean agertzen delako, galonje batek erraten du, ezagutu zituela, bera baino zarragoak ziren Galipentzorrak euskalduna ziela. Eta maizuarengatik galdu zela euskara Galipentzun eta gaizki jokatu zuela maizu horrek, ez da. Bai, eta gero kase da, ondoan dago, ibaiaz bestaldean, eta bakigu aspalditik erdalduna dela. 16. menderako erabat erdalduna ziren, eta lehenagore bai, eta ez dakigu inoiz mintzatu den euskara. Ez dugu inolako ez lekukotasunik, ez toponimorik, ez deus ere orduan. Euskararen eta erromantziaren, ez gaztelaniaren, erromantziaren arteko muga hor izan du da luza. Gero, Oibar ere erdalduna izan du da, Zangozare bai, eta gero hortik igotzen da Nabasko zeraino, ez? Hor, Almirario ere nahiko erdalduna izan du da. Bai, guazen errepaso bat, noraino hitz egin izan du da euskara eta... Horko mendarte edo zulo moduko horretan daude Murillo eta Zarragaztelu. Badugu dokumentu bat, Murillokoa, 1400 ingurukoa, hor hainbat toponimo agertzen zezkigu, batzuk erdazkoa dira, baina gero euskarazko asko daude, oso garbiak eta oso ikusten da, hor euskaraz hitz egiten zela garai hartan. Zarragaztelun, ondoan dago, baina ja tuterako menindatekoa da, segurazki pixkalen hau galduko zen, baina garai hartan ez. Eta gero, beste aldetik, Ribera Goieneko herri guzia, Santakara, Pitillas bera, Beire, Herri Berri, Tafalla, San Martin, Oiek erdaldunak izan du dira. Muga Gerindan egonda, hor aizterrota dauden mendia hartan, ez? Eta orduan gero urrengo herri euskalduna Puiu da. Puiu Orbai barkoa da. Tafalla ondoan da, baina ja Orbai barkoa da. Eta gero hortik Artaxoara. Eta Artaxo oso euskalduna izan du da, 19. mendi arte, 1800 arte gutienez. Hemendik Herri Berri ikusten dugu, hor Nafarroko gortea egon zen, eta hor ere euskaraz egiten omen zen. Bueno, Herri Berrien bertako hizkuntza nagusia ez da izan usuen Galipentzun edo Oroibarren izan duen bezala, ez? Baina gortea hor zegoen, eta bada gutun bat, Matxin Salbakoaren eta Martiko San Martingoren artekoa. Horiek goi mailako funtzionera ziren, Nafarroko dirua birek erabiltzen zituzten eta kontrolatzen. Ze garaitan? 1416ko gutuna da, 15. mendearen hasierakoa. Eta zer jartzen zuen gutun horretan? Martiko San Martingo horrek erraten dio besteari, Matxin Salbakoari, eta jauna tizula egunon. Hau da, jaunak dizula egunon. Ebaz, euskaltzen dirago erabat errespetatzen duen esaldia. Eta gero besteak erantzuten dio, eta jauna dizula abarion. Jaunak dizula afarion, ez? Enaiz beldur ezten ala, eta jakizu. Doneione garazikoek dute grazia errege baitarik urtean 72 florin, urtean baitator 6 florin eta terzio bat, hilean rebatitzera kolektoreari.
eta alegra zaitez ongi, zure guzia matxin dezalba. Orduan kontua da, afaltzeko gonbita da hola, matxin salbakoak ezin du joan, zobetengatik, ez da gizegatik, baina gero diru kontua gertzen dira. Eta hor lehenbiziko aldiz, aurkitzen dugu Donian egarazi, euskara zidatzea, eta hori garrantzizkoa da, hori da pixika funtsean erraten dena. Importante da, biak erran bezala Nafarroko finantza kontrolatzen jiuztelako, orduan, jakin behar zuten, bakoitzak Doniban egarazikoek eta Tafailakoek zenbat ordaindu behar zuten. Eta garai hartan, Euskaldun esaten dugunean, asko eta asko Euskaldun elebakar esan nahi dugu. Bai, gehienak horrela, eta garbi ikusten da. Norbait baskongadoa baldin bada, dokumentazioan hori da Euskaldun utxutxa, peto-petoa, bate erdararik etzekiena, itzik ere. Eta bai, mendiko itiko Nafarroan, 1400-etik aitzina berandu arte, Euskaldun utxak ziren. 16. mendean Euskaldun utxa zen Nafarroa. Zerk ekarri zuen euskararen gibeleratze hori? Beti Nafarroa bere gaina zelarik ere, hori dokumentazioan ikusten da, eskribo hauek eta kultura zuten horiek dena zen rustiko, euskara zen guztia, rustiko, bulgar eta holako gauza gertzen dira. Orduan ikusten da, beko mailako txateo hartzen zela euskara hori bere gaina zenean. Eta gero ja, konkistaren dotikan, poliki, hau espainoltzen joan zen, eta funtzionioak etorri, gero gizu garai batetik aitzina ezin zela libururik argitaratu euskaraz, gero irakaskuntza zizelarik erabat erdara zen, debekatu da zegoen euskaraz egitea, eta hola. Aizu Patxi, eta zu, buru handiak gustoko dituzu? Buru handiak, Sanfermietakoak eta, buru handiak bai, kilikiak ez, hori jotzen dutelako, baina buru handiak bai. Baita ditugu, aurrek normalean ez dugu bai. Iruñeko buru handiak baketxoak eta jatorrak dira. Inguruan aurkitzen duten oro agurtzeko prest. Kilikiak bestalde aldrebesagoak dira, eta agurtu beharrean egurtzeko joera dute. Baina nola bereizi batzuk eta besteak? Kapelua badaramate, korri egizu! Erraldoiak, buru handiak eta kilikiak Iruñeko kulturaren parte garrantzitsua dira. Ez da, Kike? Bai, horregatik Arturo Kanpion euskaltegiak 50 urte bete zituenean, euskaltzalearen irudiarekin buru handi ederra egin zuen. Jendeak gogoan izango aldu. Opa, ez dakit. Kalera atera beharko gera galdetzera. Eta buru handian norbaitek eraman beharko du. Bai, egia da, norbaitek eraman beharko du. Kike. Kaixo, baldakizu zein den? Ez, barkatu. ¿Es? Ez dakit orden. ¿Sabes quién es este personaje? Jo, no tengo ni idea. Ni idea. Una pista. Es de Pamplona. No sé quién es. ¿Badakizu en orden? No. ¿Qué es? Es. ¿Badakizu en orden? Ez, nik ez. ¿Ezagutzen duzue? A ver, lo hemos visto muchas veces, pero no, yo no sé quién es. ¿De alguna peña o algo? Badakizu zein dan? Nor da? Una talde? No? Justu horko kale batean eraikin badauka bere izenean. Sí, Arazuri? Ez? Pertsonaia hau zen idazlea, euskararen eta euskal kulturaren inguruan asko idatzi zuen. Badakizu zein den? Arturo Kampion. Oso ondo, hoi da. Bai. Lehenengoan. Arturintxo. Hor jartzen du. Arturo Kampion. Entzun dezue inoiz izena. Ez. ¿Arturo Campión? Ah, vale, mírala, pues que ha ganado un premio. Sí. Artista. Arturo Campión. Vale. Eta zer dakizu? Arturo Campionen inguruan? A ver, si te has escrito algo sobre el euskera de Navarra, ¿no? ¿Oso ondo? Promovió mucho el euskera. ¿El nombre de un colegio? Eskitzen Euskalduntzarra. Euskaldun berri eta ikasi dit euskara eta gauza asko egin dit. Arturo Campión. Noski baietz. Eta zer dakizu bere inguruan? Ika kanpioneko kilikia dugula, eta hilabeteko azken ostegunero aldezarrean ibiltzen dela panfletoa guanatzen. Kaixo, Arturo, Bueno, Arturo, ikusi dugu jende batek ezagutzen zaituela eta beste askok ez zaituztela ezagutzen.
Nik uste dut jarraitu behar degula kalera ateratzen, jendeak Arturo kampion gehiago ezagutu dezan. Hala da. Baina ni oraintxe Sagrarioren gana nijoa, buru handia entregatzera. Venga ba. Bueno, gero arte. Agur, Arturo! Gaixo, Sagrario, bentzen dator Arturo ustera. Zama. Bai, baina bueno, egin dugu inkesta, bai. Osongi. Aizu, Sagrario, duela gutxi betezen dituzen 50 urte. Ez, hemen Arturo kampion euskaltegian. Bai. 2022an. 22an, bai. Tu hasieratik zaude? Bai, hasieran antolatzen ez, baina eskola ematen bai. Bueno, dagokizunagatik beraz, zorionak. Bai, eskerrik asko. Eta norri izan zen Arturo kampion? Esanen nuke 19. 20. mende tarte hortan izan ziren intelektual handi horietako bat Nafarroan. Hainbat talde sortu zituzten euskararen alde aritzeko, eta bestetik esaten aldugu, kampion izan dela segureski Nafarroan gehien idatzi duena, zoritxarrez gaztelaniaz egin zuen gehiena, Horriaga Balada izan ezik. Beno, bani barruan utziko dut, eta gero jarraituko dugu elkarrizketa beste nunbait, bai? Ongi. I've been all over this country. I've been halfway around the world. I've been traveling so doggone much that I have... Sagrario, Arturo kampion justu gerra hasi zenean hiltzen. Hori da. Noraino zegoen atzen dute euskara garai hartan hemen Nafarroan? Egia esan, lehen esan dut, kanpionek eta beste hainbat kidek sortu zituztela euskararen aldeko elkarte asko, eta hori izan zen, 19. mendean Nafarroan euskarak izan zuen atzerapen handiagatik. Egia esan da ja, Iruin herrian galdua zegoen neurri handi batean. Orduan, esan daiteke gerra hasieran ez egit, baina pixkat gero esago behintzat, sakanan bai, baziren herri batzuk euskaraz ederkiari zirena, baina herri handi koskorrak, horiek galdu xamarra zuten. Irurzun eta Alsasun, Naiz eta Irurtzunen egiten zen euskaraz, galdu xamarra zegoen, Alsasun ere bai, ekialdian ere galdua zegoen, Erronkarietik eta horre galera etorria zen. Orduan, lurralde aldetik atzerapen ikaragarriakin zegoen. Eta une horretan, gerra etorri zen, frankistak altxatu ziren, bereziki gogorra izan zen errepresioa hemen Nafarroan, eta hizkuntzari dagokionez ere kalteak handiak izan ziren. Bai, gerra izan zen oso gogorra hemen, ez frentea hemen egontzelako, hori ez, baina fusilatu asko izan zirelako lehen egunetik beretik. Eta horrek beldurra sortu zuen. Eta 20. mende hasieran eta 19. bukaeran esan dugu bezala euskararen aldeko mugimendu politia sortua zela hemen eta hasi zirela lehen ikastola, euskaltegia orduan izen hori ez zuena, baina olakoa sortua zuen, hainbat elkarte euskararen alde lanean ari zirenak, hori dena desagertu ziren. Muga linguistikoko herri batekoa zara, etxalekokoa, motz balearakoa, Irurzun oso gertu, nola bizi zen duten zuek garai hartan hizkuntza? Etxalekun euskaraz egiten genuen dena. Ondoko herrietan, Ilabenen, Erason, horietan erdaraz aritzen ziren, euskaldunak baziren eta heldu gehienak ezagutzen zuten euskara, baina gure adinekoak erdaraz aritzen ziren jaia guziek. Eta Iruñera etortzerakoan? Iruñera etortzerakoan, Iruñen erdaraz. Eta nik uste dut oso sartua genuela. Adaiak eta nik gauza bera esaten dugu beti. Hona etorri ginenean, arrotz zerrira etorri ginen, etzen gurea ez genuen sentitzen hainbeste, da, denak erdaraz aizirelako. Orduan, udaletxe plazan bazen denda bat maindereak eta etxeko oialak eta saltzen zituztenak. Eta hor bazuten erakusleioan karteltxo bat esan hemen euskaraz mintzatzen da. Eta egia esan guretzat zen, salvazioa edo, ez? Benetan hori ikustean, atxartzen genuen, ez? Nonbait ez gaude atzerria, ez? Entzuna dut, frankismoaren azken urteetan, euskara gehiago sustatu zela Nafarroan, Bizkaian eta Gipuzkoan baino. Baliteke, esan dut hemen beldurra bazegoela, baina aldi berean baziren persona batzuk euskaltzaleak nolabait mugitzen hasi zirenak, hor zeuden Satrustegi, Diezde Ultzurrun, Urmen eta Bera, bazen jende franko, gazteak, indarrez eta ilusioz zebiltzanak, eta orduan garai hartan izan ziren, sariren batzuk ere antolatu ziren, aurrei euskaraz egiteagatik saria hainbat herritan ibili ziren. Sariak ematen zizkieten aurrei? Aurrei euskaraz hitz egiteagatik
edo euskaraz batzekitelako saria ematen zieten. Saria zertzen dirua? Bai, nik jaso nuen diru hori, eta orduan sartzen ziguten, Nafarroko aurrezki kutxan, 100 peseta uste dut izan zela olako zerbait. Diplomaren bat ematen ziguten. Eta baduzu? Diploma hori? Bai. Hirurogeiko hamarkadan frankismoaren kontrako mugimendu bat ere bazegoen, eta gero hemen bazegoen mugimendu handi samarra askotan folklorearekin, dantzataldekin eta lotua, beste batzutan mendiarekin lotua, jende hori euskara ikasi nahian zegoen. Orduan, euskaldun izate hori loturik eta nafartar izateare loturi dago askotan hizkuntzarekin. Eta nola ikusten duzu gaur egungo egoera? Herriek indarra galdu dute eta erdaldundu egin dira gehienak herri koskorrak izan ezik, adibidez, Bera, Elizondo, Lekunberri, Irurtzun, lehen baino euskaldunagoa direla esan nuke. Orain, herri txikiak galdu dute hori, eta orain erdaldundu dira herri gehienak. Eta gero, ez dakit, instituzionaldetik adibidez legea onartu zen 86an, abenduan, eta horrek ere markatu du. Normalean lege batek esaten du, lurralde honetako hizkuntza da eta ofiziala da. Hori ez du esaten Nafarrokoak. Edo bestela esaten da, hemengo biztanleak eskubidea dute beren hizkuntzan aritzeko. Nafarroan hori ez da. Beraz, badago nun aurreratu eta nun lan egin, ez da? Bai, egiteko asko dugu oraindik. 1986an Nafarroako parlamentuak euskararen legea onartu zuen eta 3 hizkuntza eremu ezarri zituen. Euskalduna, mixtoa eta ez euskalduna. 4 hamarkada hauetan hainbat herri dira eremu batetik bestera mugitu direnak, mapa bera ere eraldatuz. 2017ko azken aldaketen ondoren gehiago dira eremu mixtoan eta euskaldunean dauden udalerriak. Hala ere, gaur-gaurkoz, esan genezake, Baztanen, Iruñerrian eta Herriberan euskaraz bizitzeko aukerak ezberdinak direla. Horregatik, 3 eremuetako gazteekin elkartuko gara, gaur egungo egoera lehen eskutik jasotzeko. Hirurak Iruñerrian bizitzarete, baina zu, Kristina, asko jendik zatoz, zu Andoni Zizurretik, baina harreman handia izan duzu Leitzarekin, eta zu Aitor Iruñerrikoa zara, Txantreakoa. Zer harreman izan duzu euskararekin? Nire kasuan gurasoak erdaldunak ditut, eskolan hasi arte, erdara hutsean bizi ginen. Hezkuntzako arlo horretan bai, euskaraz, irakasleekin batez ere, pentsatzen dut txikitan klasekidekin ere euskaraz eginen nuela. Telebista hori bai, beti euskaraz ikusten nuen. Zer duzu gogoan? Marrazi bizunak batez ere, eta esanen nuke hortik edan nuela asko. Gero bai unibertsitatean Gasteizen ikasi nuen itzulpengintza eta orduan euskaraz bizitzeko aukera izan nuen lehenbiziko aldiz, eta gaur egun baditut ingurune batzuk euskaraz egiteko, baina nabaitzen dut Iruñerri batean kostatzen dela euskaraz bizitzea zenbait tokitan. Zuk Andoni Zizur eta Leitza bizi izan dituzu, oso giro desberdinak noski. Hori da. Nire aldetik egia esan, euskararekin harremana oso naturala izan da betidanik. 10 hizkuntza dute euskara, eta etxean beti euskaraz hitz egin izan dugu, hezkuntza ere beti euskaraz egin izan dut, unibertsitatera arte, baina bai, oso harreman naturala eta organikoa eduki dut euskararekin. Zu, Kristina, guztiz bestelako bizipen batzuk izango dituzu. Herriberan, asko jenen, zer giro somatu izan duzu? Bueno, yo tuve un poco la suerte de que mis padres apostaron en la Ribera por el modelo D, y mi contacto con el euskera fue desde el posicionamiento un poco político a estar a favor en un sitio donde nadie está a favor o muy poca gente, un porcentaje muy pequeño de la población apuesta por matricular a sus hijos en euskera. Y mi relación con el euskera, con los años he visto que estaba basada no tanto en intentar mejorar el idioma, hablar, comunicarme, sino en reafirmar que estaba a favor de él. Kristina, eta txikitan nun entzuten zenuen euskera? En ningún sitio. Evidentemente en clase de euskera en la escuela escuchaba a mi irakasle, pero luego el entorno, el euskera no se vivía desde el idioma, el euskera se vivía desde lo cultural, desde que nosotros éramos los que íbamos a danzas, éramos los que organizábamos el olentzero, pasaba la corrica y estábamos involucradas, pero nadie nos dijo que teníamos que aprender mejor, ¿no? O sea, vivíamos ser euskaldun como ser euskaltzale, pero no sabíamos que éramos euskaltzales, entonces la relación era totalmente diferente. Eta Aitor, nolako bilakaera ikusi duzu hemen Iruñerrian?
Nafarroa aski erkidego zentralista da, alde batetik Nafarren erdiak Iruña herrian bizi garelako, baina administratiboki ere Iruña da hiriburua eta epizentroa. Eta orduan alde horretatik euskararen sustapenerako zenbait gauza Iruñan egiten dira, korrikaren bukaerak Iruñan egiten dira, Nafarroan tokatzen denean, euskaraldiak pisu handia du hemen, San Ferminetan ere giro euskalduna sustatzen saiatzen da. Esanen nuke Iruñak izan behar duela Nafarroaren ispilu euskarari dagokionez, eta nik uste alde horretatik lan txukun xamarra egiten ari direla zenbait eragile. Eta Iruña nola bizi izan duzu zuek, herriberatik edo leitzatik ikusita? Iruñean euskaraz aritza kontu horietarako zailagoa dela. Pausoak ematen ari dira, baina oraindik ere nik uste erderarekiko joera sustatzen dela askotan horregatik. Eta asko jendik, Peraltatik, Iruña ikusten zen edo bakarrik Pamplona ikusten zen? Yo creo que bakarrik Pamplona. La mitad de mi familia, mi padre vivió toda su juventud en Iruña. Bueno, vivió en Pamplona, no vivió en Iruña. Fue cuando vine a estudiar a la universidad, cuando empecé a ver un entorno euskaldun, que vivía en euskera. Nunca vi Iruña, siempre vi Pamplona. Eta gaur egun, Iruña gehiago ikusten da, asko jendik? Es que el problema que yo creo que tiene Navarra en general es que tú puedes vivir donde tú quieras. Tú puedes decidir si sales en Navarrería o si sales en San Nicolás. Y puedes decidir en el idioma que te comunicas. Y eso es Navarra. Lo que pasa es que la Ribera pues tiene la casuística territorialmente de que son pueblos más chiquitos que no se pueden hacer sus propios espacios, ¿no? Eta etorkizunera begira nun ikusten dituzue gako nagusienak, zuen eremuetan, zuen inguruetan, euskerak aurrera egin dezan? Hay que ir posicionándose poco a poco cada vez más. Y los posicionamientos son muy diversos. El 100% igual no es necesario ahora, el 20, el 30, el 40, el 50, hay como una gama de colores para hacer que el euskera avance realmente en la Ribera a nivel numérico. Y por ejemplo, hoy hacer la entrevista en euskera mientras yo hablo en castellano, para mí es otro posicionamiento más, es otro avance. Probablemente hace 1 año y medio, si me lo llegan a decir, te digo que no me siento aquí con ellos dos a hablar de nada. Entonces yo lo que quiero convertirme personalmente es en un agente que pueda llegar a aportar algo de transformación a nivel de compromisos políticos con el euskera, y yo creo que en la comunidad euskaltzale, más que centrarse en todo lo que no podemos hacer porque nadie nos ha dado la oportunidad, tenemos que empezar a tomar acción y a asumir compromisos políticos. Si no quieres dedicar 8 horas a la semana porque es una locura, pues poco a poco, dedica 1, dedica 2. Empieza a escuchar podcasts en euskera, hay un montón de cultura a la que puedes acceder. Entonces yo creo que el camino, el futuro, es hacer entender a la comunidad euskaltzale que no vale con el posicionamiento identitario, que hay que tomar acción, en este caso lingüística. Andoni? Azken finean Leitza eta eremu euskalduneko beste herri asko euskararen arnasguneak dira zentzu hortan, eta nik uste etorkizunera begira ere horrela izaten jarraituko duela, baina bai kezka puntu bat badaukadala txikienekiko edo belaunaldi gazteenekiko. Iruditzen zaidalako gaur egun denak daukagula eskura mugikor bat, denak dauzkagu eskura munduko beste edozein puntatan ikusi daitezken telesail, kultursaio, bestelakoak, eta orokorran horiek erderaz daude. Eta ez dakiz ze puntutaraino lortu daiteken hori dena euskalduntzea. Hori lortzen ez bada, iruditzen zait, langar moduko bat bezala, pixkanaka gaztelera bustitzen joateko arriskua dagoela. Eta Iruña herrian, panoraman ikuste pikin bat kezkatzekoa badela. Nik uste borondatea dela giltza edo falta dena, ez? Nere inguruan mundu guztiak ikasi du euskeraz, mundu guztiak ikasi du ereduan, mundu guztiak daki euskaraz ulertzen, euskaraz hitz egiten, eta hala ere gaztelerara jotzen dugu. Eta badakizu zenbat jendek dakien gaur egun euskaraz Nafarroan? Nik esanen nuke euskaldun osoak, esan nuke, enuko 5 inguru direla, garela. Ez dakit. Ikus dezagun. Mila 1981an, Nafarren 9,9,5 bakarrik ziren euskaldunak. 30 urte geroago, 2021an berriz, 14,1 ziren. Hori ez gain, euskera ulertzen dutenak 4,6 izatetik 10,6 izatera pasa ziren. Adinari dagokionez, ezagutza datuak oso ezberdinak dira.
65 urtetik gorakoen kasuan, ezagutza 7,3-tik 8,4 igaro da. Baina, 16 eta 24 urte bitarteko gazteen artean, 12,2-tik 28 pasada. Datua, aixe bikoiztuz. Haurrak eta gazteak dira gizarte ororen etorkizuna. Beraz, azken urtetako joera mantenduko balitz, Nafarroako euskaldunen kopuruak gora egiten jarraituko luke. Baina, hori alda espero daitekena. Paula, Iñaki, eskuartean ditugun datuen arabera, zein da euskararen egoera Nafarroan? Bilakaerari erreparaturik, 1986an ditugu lehendabiziko datu demolinguistiko ofizialak nolabait errateko. Eta orduko argazkia hau zen, Nafarroako euskaldunak herritarren 10% buelta ziren. Gaur egun, ia 40 urte pasatu dira eta 15% dira euskaldunak Nafarroan. Baina datu absolutuei begiraturik ikusten dugu 40 urtean porzentajezko bortz puntu igo bada ere bikoiztu da absolutuetan. Euskaldunak Nafarroan duela 40 urte 50.000 inguru ziren eta egun aldiz 101.000. Ze gertatu da? Amarraldi hauetan, kanpotik migrazio mugimenduei esker batipat, Nafarroak irabazi ditula 150.000 lagun. Eta alofonoak, hau da, hizkuntza ez dutenak, euskararen ikuspegitik. Eta horrek ekarri du, hazkunde absolutua ikusgarriagoa den hori, portzentajetik begiratuta apalagoa izatea. Balorazio bat emateko, enuke erranen ongi gaizki ote gauden orai. Begiratuko nuke, konparazio bat egiteko, ze gertatu den auzo lurralde batean. Araba, 80ko hamarkadan zuen euskaldunen portzentaje bat Nafarroakoaren erdia zena. Eta gaur egun bi halakoa du. Beraz, ez non gauden, baizik eta nun egon gintezken. Erabilerari dagokionez, Iñaki? Zer esango zenuke? Ezagutzatik erabilerara bada jauzi handi bat eta erronka handi bat badu ere. Azken aldian badira egitasmo desberdinak, hiztunen aktibazioan azpimarra jartzen duten horiek eta heldu diren urtetan ere ustut hori izanen dela gakoa. Eta jarrenetan zer nolako egoera bizi dugu? Zegor oso desberdinak diren datuak ere kaleratu dira azkenengo bola honetan. Bai, jarreren inguruan gure referentzia nagusia orai hartio izan da 80. urtetik 5 urtetan behin egin den inkesta soziolinguistikoa. Inkesta soziolinguistikoak alde horretatik garbi marrazten du nolabait eren bana dela aldekoen, kontrakoen eta ez alde, ez kontra daudenen ehunekoa. Azkeneko datua da, Nafarren 37% dagoela euskara sustatzearen kontra, eta aldiz 30%. Eta inkesta soziolinguistikoko datuek inoiz ez diote euskararen aldekotasunari nagusitasuna eman. Behin ere, aldiz duela guti eusko ikaskuntzak, haren babesean egin den ikerketa batek, azaldu du Nafarren aldekotasuna gehiengoa dela, 73% zehazki. Eta horrek euskararen alde gauzak egiteko nolabait aukera sozialak handitzeko elementua da. Eta irakaskuntzan nola gaude? Ze esan behar du, hemengo ikasle gehienek ez dutela kontaktu zuzenik euskararekin irakaskuntza barruan, ez? Nafarroako ikasle gehienek ez dute eskola bidezko igurtzirik, harremanik euskararekin. 130 bueltan D ereduan eskolatzen da, eta 120 ez da iristen, eta gainera gero eta gutiago da, A eredua hautatzen dutenak. Eta hori biziki kezkagarria da, eta Nafarroako bilakaera demolinguistikoa baldintza dezaken kontua da. Hala ere, euskararen aldeko mugimenduak eta iniziatibak ere ugaritu dira azken urteotan, ez? Azken urtetan badira olako adibide polit batzuk, gaiez Nafarroa aldean, agerre eremuan badugu agerraldia, Riberako eta zonalde ertaineko euskaldunak saretzea eta aktibatzea helburu duen egitasmo zabal hori, badago ere ja urte batzutatik
lanean dabilen herrigora, eta hemen labalkartea Iruinkokoa bera. Eta bai, esanen nuke zentzu hortan imaginatibo samar garela Nafarroan. 2019az geroztik, Iruñeko kale eta plazen jabe egiten da Iruinkokoa. Antzerkia, dantza, musika eta bertsolaritza uztartzen dituen iparraldetik jasotako inauteri eredua. Nafar hiriburuko euskal komunitatea sendotzen duena. Aurrera begira jarriko gara, nun ditugu indarguneak eta nun ahulguneak. Nik uste indargune batzuk atera direla ja, gazten talde hortan baditugula euskaldun kopuru nabarmenenak. Esanen nuke mugimendu sozialetatik eta mugimendu euskaltzaletik eta badugula aski indar, aski energia aurrera egiteko, eta gutxika ere ari direla gauza txiki handi batzuk aldatzen Nafarroan. Eta ahulguneak? Nik hezkuntza arloan paratuko nuke. Haur nafarren erdia baino gehiago eskolati pasatzea eta ez hartzea euskararen errealitatearen zantzurik, ez berririk, ez edukirik, iruditzen zait luzera ekar dezakela Nafarroko gizartea banatzea, zatikatzea, eta zalantzari gabe euskararen bilakaerarako gaindiezina izanen den errealitate bat. Ea lagunok, zer eskatzen diozue etorkizunari? Jarraitu dezatela denboran, aztarnategi arkeologiko hauetako ikerketek, eta kontsolidatu daitezela bertako ikerketa taldeak, soilik epe luzean lan eginda, lortzen ditugulako emaitza historiko, arkeologiko eta epigrafiko horiek. Gauza gehiago egon badaude eta agertuko dira. Horretarako behar duguna da, azpiegitura, inbertsioa eta batez ere metodo zientifikoa zorrozki aplikatzea. Ea lortzen dugun behingoan, ereduan ikasi duten horiek elkarrekin euskaraz mintzatzea. Jendeak uler dezala, euskera eta Nafarroa bat direla, gurea dela. Euskararen legea indargabetzea, baina batez ere euskaldunon hizkuntzarekiko konpromisoa erabatekoa izatea. Nafarroan euskaraz hitz egiteko borondatea orokortu eta batez ere errotzea. Yo le pediría a la gente que, como yo, se posiciona a favor del euskera dentro de la Ribera, que repiense cuáles son los compromisos que ha adquirido y que vaya un paso más allá. Etorkizuneko Nafarroa desiragarri hori, lurrari lotua, ekologikoa, berdinzaleagoa, feministagoa, euskaratik eraikia izan dadia. Nik etorkizunari eskatuko nioke Nafarroako haur orok euskara maitatzia eta euskara bere sentitzia. Euskara Nafarroaren funtsezko ezaugarria izan da eta izango da. Batez ere, Nafarrek hala nahi badute eta instituzioen babesa jasotzen badu. Lingua navarrorunek oso garaizailak ezagutu izan ditu. Eta hala ere, gaurdaino iritsi da herritarren bultzadaz. Eta ziur naiz, tribukideon babes horrek ere, Nafarroa etorkizunean euskaraz mintzatzera eramango duela. Datorren hastian, gehiago, bien bitartean, ondo izan eta hobeto izan.